bat Gaztelurrutia, Gerediako koordinatzailea, tartetxo bat hartu duzu gurekin egoteko, eta hasiera ikasle goiza potente hasi dugu. Bai, deia eginda geneukan eta bagenekin ikastetxe asko etortzeko zirena. Ze aurten ikasle goizari indarra ematen ahalegindu gara eta eskola umeentzako gunez gune tailerrak eta aurkezpenak prestatuta genituen, bagenekien 1000 eta piku bat izena emanda basatozela, eta izena ematerik izan ez duten beste ikastetxe asko ere etortzeko zirela, eta benetan etorri egin dira, gaur goizean azoka bete-beterik egon da, oso ondo erantzun dute ikastetxeek aurten. Zenbait nobedadekin ere itzuli da ohiko normaltasun honetara azoka, besteak beste gazteen estanda ere izango dugu, konta iguzu pixka bat zer dan? Bai, gazte estanda da ostiralari, abenduaren 9-ari jarri diogu izen hori, gazte estanda. Azokaren leloarekin bat dator, estanda da aurtengo azokaren leloa ondo dakizuen moduan. Urtebiko ibilbide esango dute tristeza marronen amaiera, postasun pixkat eta lehengo bizitza berreskuratzeko nahi bat edo halako estanda bat irudikatu nahi izan dugulako. Eta gainera horrekin dei berezia egin nahi izan diegu gazteei ere. Urtero azoka ahalegintzen da, azoka zaleen artean komunitate hori handitzen eta aurten gazteei tokatu zaie. Ikasle goizarekin esan dudan moduan, transmisioak arduratzen gaituelako eta gazteei ere erakutsi nahi diegulako azoka hau eurena ere badela. Azoka normalidade osoz egiten ari den azoka honetan, lehengo aldia kudeatzaile lanetan zabiltzana, zer moduz hasi duzu? Ez dut ukatuko urduritasunez eta batez ere esango nuke arduraz, ezta? Pandemian edo itxialdian eta aurreko urteetan egon garenean azokak beste bide batzuk esploratu eta ibili behar izan ditu eta urten normaltasun, kakotxarten esango du, normaltasun hemendik aurrera bate jaki zer den, baina normaltasun horretara itzuli garenean azkenen urte bietan hartu ditugun eremuak mantendu eta lehengoi eutzi behar izan dugu. Orduan, aitortu behar du lankarga handia izan dela, proiektu berriak ere gehitu ditugulako aurtengo azokan. Eta datuei begira jartzen balen bagara, datu esanguratsuak aurtengo azokan? Bai, nobedadez beteta dator, aurkezpenak ere hainbat daude gunez gune, hainbat datu eman ditugu elkarrizketetan, baina ia 1000araino nobedade aurkezten dira. Eta badakigu gainera urte osoan aurkeztu diren nobedade guztia bere ez direla azokan egoten, gehien zuena baina denak ez. Orduan, hortik kontuak atera daitezke zein den Euskal Herriko kulturgintzaren ekoizpena. Eta aurkezpenak beste horren beste. Gunez gune disiplina ezberdinetan, nobedadeak diren lan horiek aurkeztuko dituzte egileek eurek zaleen aurrean. Azokak antolaketa berri bat ere badakar, besteak beste daukagu musika plaza deritzona. Bai, guk urtero azoka amaitzen denean lehenengo egiten duguna da azokan parte hartzen duten eragile guztiekin balorazioa. Iaz badakigu oso baldintza estuetan antolatu genuela aurrez aurreko azoka eta zailtasunak izan zituztela bertan erakusgaia jarri zuten partaide askok eta bereziki musikaren arloak. Jakinarren askoa berezi izan zela badakigu musikaren arloak badaukadala hor zailtasun bat euskarri fisikoarekin. Gaur egun paradogikoa da, baina musika esango nuke sekula baino gehiago entzuten dela, baina euskarri fisikoak irteera gutxiago daukala. Orduan, nahi izan dugu erakargarri bihurtu musikaren plaza, bere izena eman, bere lekua eman, eta espero dugu jendeari gustatzea azokaren distribuzio berri hau. Ondorengo egunetan gerturatuko den herritar horri, zein gomendio emango zenioke? Lehenengo eta behin durangoko azoka.eus webgunea bisitatu dezala eta begiratu dezala egitaragua ondo. Hor altxor pila bat aurkeztuko ditu. Ez da dela etorri itxuan, joera dago azokara etorri eta landakora etorri eta estanetatik buelta bat egin, zerbait eskuratu eta gero herrira joateko, baina azoka hori baino gehiago da. Azkenengo hamarkadan, esango nukenik edo gehiago, helburua ez da saltoki handi bat antolatzea, helburua da erakusleio bat antolatzea, kulturgileak kulturzaleekin harremanetan jartzea eta esploratzeko, bilatzeko eta gustoko lanak aurkitzeko azoka bat izate. Horregatik, egitarago ondo aztertu dezatela, gunez gune, eta egin dezatela egun osoko egitaragoa. Eta egun bat baino gehiagotan etorri nahi badute, asko hobeto. Online denda pandemia garaian jaio zen, baina ez dakit, geratzeko etorri da edo?
Galdera asko egiten digute eta galdera erantzun bi ditu, nire partetik behintzat erantzun bi. Batetik epe laburrera begira, bai, aurten egin dugu, zergatik ikusi nahi dugulako egoera normaltxo baten ze harrera daukan eta ze erabilera daukan eta zerbitzu moduan mantentzea merezi duen edo ez. Egia dena da modu guztietara online denda bat 5 egunerako edo 4 egunerako antolatzea garesti izateaz gain lan neketsu ere badela, ezta. Orduan ikusi egin behar da etorkizunean ze molde hartuko duen online denda horrek. Egia esan digitalizazioak izan dut lehen ere musikaren arloari erronka batzuk jarri dizkio, euskarri fisikoa desagertzeko zorian jarri duelako, baina kultura kontsumitzeko eta eskuratzeko modu berriak ere ekarri ditu online dendak eta mundu digitala badaleku bat, esan dezagun, beste batzuen eskuetan gaudena. Eta ez dakit beharrezkoa ote den urte guztirako online denda bat. Baina hori azokak ez du erabakiko. Hemen eragile askok daukate zer esan horretan, argitaletxeek, sortzaileek eurek, liburu dendek ere bai, erakundeek, zergatik ez, eta apurka-apurka joango gara pentsatzen zer egin online dendarekin. Eta igandean itxiko ditu ateak Landakoko ateak azokak, baina hor ez da amaitzen Durangoko azoka. Hori da berrikuntzetako bat, eta hau da pandemian martxan jarri genduen egitasmoa. Ez da Zunon handa egitasmoa, martxan jarriko da, azoka amaitu eta hurrengo egunean. Zer da Zunon handa? Azoka Euskal Herrietara eramateko ahalegin bat. Horretarako bidelagun ditugu liburu denda edo liburu saltokiak. Liburu saltoki horiek nobedaden lote bat hartzen dute, erakusgarri jartzen dute beren erakusleioetan, eta urten gainera berrikuntza bat ekarri diogu egitasmo honi. Sortzaileak eurak eramango ditu hainbat liburu dendetara beren sormelanak aurkeztera. Orduan azoka amaitu eta hurrengo astebietan hor egongo dira, hemengo ale batzuk ikusgai erakusleioetan eta egileak eurek lan horiek aurkezten. Eskerrik asko, plazer bat eta lana eukiko duzu, baina gozatu ere ondoren begunak, behinat. Eskerrik asko, ahaleginduko gara.